Entzuleo, gongi etorri! Zemuzate hemen Tasio Sudupe. Tasio Suduperen ubide xumeari esker, zuei izketan, ubide xumean zehar, pixkanek hauta no? Igual antzeman itea zadituten tontakeritan. Itzaiteko fundamentu asko ere ez dauket, baina gaurkoan Euskal Game Jam iruaren bigarren jokaldia. Lehenengo izangoa hilabete bat, lehenengo saioa ingenuna. Orduan, sokugoteri, kukua eta iltzulera jokutan nahitu ginen. Ostia, baina orden aldatu inda. Zetik aldatu da hemen ordena. Nik aurrena kukua jokatu nun, gero iltzulera eta gero sokugoteri. Ni ez baina orden aldau, gero nahazten gona izta. Bueno, ez iroiek zian hori bai. Bueno, iltzulera zan, ez? Ostia, bain duda sartu zait. Bai, iltzulera zan, bai. Bai, hiru jokatu nitu, baina ez zauen orden hortan, oin dela hilabete bat, igual aldaketak egongo zian, igual partxek sartu ditu, eta holako historik. Bueno, haige emititzen oze kristo. Bai. Eta bueno, jarrai dezagun, adizkidok, abentura bikain hontan, Euskal Game Jameko joko aprobatzen. Batemat txatea sartzea lima esan hori azue volumenak ondo idana. Eta benga, tokatzen horrengoa Tempus Fugit da. Fugit edo Fugit. Eta hemen, hemen komentario daude, baina egin itch.io horrira jongo gara. Hau ja, deskarratu jain nun, baina kredituak ikusteatik zan, edo azalpena, hau inglesez dago. Ze pasatzen hemen jaun Andreok. Hemen ez dut ikusten kreditu ikan. Ez dut ikusten informazio ikan. Baina, bueno. Jobegil, Unaim, ez dakit hauek dian egilek, o ze kristo. Ez, agein bai, Saul Flores eta Jobegil, bi pertsona hauek indigo jokua, eta nola denbora pasatzean, eta we need to make the most of it. Eta nola denbora horren parte handeina hartu behar da, nola gozaz, ez dut ondo ulertzen, nire ingles maila eskaz xamarra. Jump around, avoid danger, salto egin hor zehar, arriskuak ekidin, eta ez bilakatu mamua. Hori egite baduzu, saiatu iraganeko akatsak ez berriz egiten, eta zure mamu zaharrak ekidin. Hori izango litzake, asuntu ba. Ez deten ikusten da ezea. Bueno, kredito, baina esan dugu bi pertsonen artean induela emateu, Saul Flores eta Job Gill. Beraz, az egitezen adizkidok, eta ia ze pasatzen. Bazen estimea. Hemen dago joan aurretik, inberdeuna beti ezela propertiesen, hemen bakizue kompatibilidade kapa, Steamek sartze jona, oso ondo dago, nik proton behatzi jartzet, bazpare. Eta horrekin normalen Windowseko joko guztik, baina danak, ez da broma, ez joko bakarrik, horrek uste zuen nire liburutegian, e-faktur da holako gauzak bai. E-faktur da, faktura egiteko Eusko Jaurlaritzan aplikazio bat. Eta horire hemendik erabiltzet. Igual Linuxeko gozan, baina non lortuko Linuxekoa instalatzea, holako historien bat, eta azken finen, .exe hartzet Windowsekoa, eta benga, eta estimetik, faktura egiten. Eta igual zait, lasai asko, Bueno, kargatzea egun jokuak, hemen arroko gitarra naiz, da oain ez balimo funtzionatzen, tonto. Bai, Jon Andreok. Unity genin du hau.
Vale. Ondo asko dabil. Ea mandokin funtzionatzen. Hori ja bikaina litzake. Ez du maten. Xaguak indalako. Jolastu. Joan aurtek, musikantz. Ostia, emateu. Musikak emateu pixkat. Kanpaitxo agudo hiekin. Kanpaitxo, ez dakit nola ditu. Emateu telefonoa jotzen nahi dela. Elektroniko pixkat. Teknotxo alai bat. Jokoan sartzeko. Epa. Guazen, lagunok. Hemen apreziatu berda, musika, artea. Irudi hauiteko era izan duena retro xamarra da. Ez aldiz musika nahiko modernoa irutzeit. Soinu mota batik eta. Polita. Jara ezagun, kantuaken. Ez dakit bukle osoa indaun. Eta berriz errepikatzen nahi da, nago ez? Guazen ba, jolas dezagun. Bala, moitzeko, txene, mando ez da bilaz. Zorionez asteburu honetan bisitan etorri zara, mutil. Pixkate Game Boy rollo ez? Laguntza behar dut entrenatzen ari naizen gaztetxoen taldearekin. Lehiaketa bat dugu eta norbait behar dut laguntzeko. Bale, txoina, ber. Mandokin funtzionatzea, guazen, adiskidea, guazen. Ai, beti, hostia, ez da irakurri, me cago en Dios. Aita bezain bihurria zara, mutil. Itxaroidak, zarra. Ez da, cago en Dios. Zarra albot, inda. Noraino goaz? 2012ko udazkena. Errematatzera uziko dizugu. Ea, karrilerek indarra eman dizuten. Karrilera, bazkaldu alditu. Fidipaldi hauek harrera egiten ikasi behar dute. Moi bola, hostia. Ez utxegin, bestela, benetan bidaliko zaitut, belar txarrak kentzera. Ea, mandokin lortze dau, no? Vale. Ara. Ez dut ondo Sudupe Linux, haupa norbait. Igual teklauak inin behar dut espazio barra kin jo behar da emategunez. Vale, airen jotzi da asuntua. Ez dakit voleibola oze kristo da nau. Tipo Game Boy, baina bain jata voleibolen, Txoina, botoi hori mando ondauketen, ze... Una litzak, ze bakizuen niko boto jokatzela mandoken. Bueno, ezkerreko eskua mandoko kruzetan eta eskubiko eskua teklauko espazio barran. Eta ia hola moldatzean. Hostia, aire no morta dio, eske nola da asuntu, me caben Dios. Vale, bai, bizkata aurra xegarri behar da, botia baino, claro. Vale. Buruz gain. Hortxe neuken, Venga.
Pixkat Game Boy estilo hauke, ez? Game Boy Color. Baina igual pixel gehiokin Game Boy Advance. Me cabe en Dios. Me cabe en Dios. Txarrize. Vale. Azken, venga. Oin ezkak azotazio. Venga. Oazen, lagunok. Azkenen etorri zara zure aitona zaharra bisitatzera. Zaharra eta perila duna, utzita naukazu, bolei taldeak faltan sumatu du bere mandoa. Mandua. Demoraldi txarra izan da. Tira, zatoz, gaztetxoek sorpresa bat prestatu dizute. Gozen, atxona. Jo, baina... Esploratu, niko nuke pixkat herri hontan. Zein da asuntua. Eta malauko negua. Ea ze sorpresa prestatu dut. Baina zer demontre da hau? Bolak jaurtitzen ari zaizkit etengabe. Ze esan du zerrak, ez da dirakorri. Sos. Vale. Ze me cago en Dios. Estardiu bale itorritzaidan honekin. Itorritzaidan burura joko honekin. Estilo grafiko bat ipentsatzataz. Eta hemen ze hostia merda. Me cago en Dios. Igual eskigo emeretut, ez? Sos. Eta zarrakin gora segi. Jonakin. Me cago en Dios. Hontan xaguarekin apuntatu uste dut. Hostia. Vale. Osa, garaitu inberritut, ez? Ostia, baina, ez da reza, Noni emango jau. Caben Dios! Ez da gini pasaukoten joku hau, martxa hontan. Ez diot harrapatzen trukilua. La hostia. Bale, eta eskio emerko ya. Claro. Claro, eskio, en verdad. ¡Caben Dios!
Guak egin dugu. Bola. Shooter. Gara ez dengin, shootera zala jokua. Jak, guazen zudupe. Kaixo, ate 2403. Zemuz geha, poz handia zuri herriko festetan ikustea. Zu ikustea, izango litzake. Orain, gaztetxoak entrenatzen ez ditudanez, kartetan jokatzen ikasi dut. Badakizu, esan didate ez dudala gehiegi ahalegindu behar. Nola kartetan, Aitona? Bakarrik jolasten duzu ala zer? Seme, herriko giroa falta zaizu. Zatoz nirekin, mundu berri bat erakutsiko dizut. Erakuts iezadak, Aitona. Stardion gaude, elurbolak jaurtitzeak snow beldurrik ematen. Fuerte sartu da doble bolar. Croupier eskua 21, abuztuak 20, Taitona oso Alex Kidd. Kanpora, gabon guztioi. Orduan Stardew Valley eta Alex Kidd pixkatu. Gabon txiz danoi, ilargi, doble bolar, Atenea eta norbait, laukote ederra sartu zaigu. Gabon deizu dela, Arratsaldeon, oraindik. Bueno, zein merdamen, a ver. Ez da deniz joko, apustua 40. Eskatu. Eskua, croupier eskua. Eskatu, tak. Croupierrak irabazten du, mikauen dios, croupier zerrilla. A ver. Uf. Me caben dios. Plantatu. Nengo gea. Deitu. Zer da deitu? Ez que ez da deniz jokau pokerrian la hostia. Ze, karta bustotan? Karta busto ez da. Ilargi. Besterik gabe pokerra. La banca siempre gana. A ver, zeren asuntua, eskatu, zortzi, eskatu, diru bajarri, $200, joder, la hostia. Deitu da, daukazunarekin geratu apustu ego aurrengoak zer dian. Hemen inorbadak jolasten? Eskua zarenean bakarrik. Ostia, Ontatik enez pasauko ja, Irten zaitezke nahi duzunean, bai, eskerrik asko. Eskerrik asko. Nervioso jartzen nahi nintzen. Musika asko gustatzen hau. Zazpiterdi bezala jolasten da? Hori txata irakurtzen nahi naiz, Norbait despistauta alin badabil. Gaurko arrantzara lagunduko dizut. Ea, gaur ezusteko bat ematen didazun eta onena ekartzen didazun. Zenbat mini joku inditu hauek. Asteburu aprobetxatu zuen erkea. Ikusi nahi dut nola arrantzatzen duzun. Oso politia, oso politia diseinua eta herrien olakoan. Ikusiko duzu, bai. Iepa, ez dainu, ongi etorri. Inguruko konfiantza izan zure mutilarengan. Aitona.
behartzan, no? 2022ko uda. Eta arrantzarakoaz. Atzo, zure gurasoekin hitz egiten egon zinen. Zer moduz daude? Betikoa lanarekin oso lanpetuta daude. Ni bezala. Ez dute inoiz denborarik ateratzen etortzeko. Ez diet errurik botatzen. Zure aitona oso zaharra da, eta asko da jada hemen nirekin egotea. Biloba, utzi beharko nindukezu hemen. Nola utzi? Jona? Jona? Ez horrelakorik, buru horra! Norbaitek zurekin geratu behar du. Ez dakizu zenbat eskertzen dizudan. Baina orain, kontzentratu arrainetan. Biloba. Bale, norbaitek esateu minijoko ontatik etzala pasatu. Erronka auketia nik lortzeten. Beraz. Zer da asuntua? Kainabera non dugu? Bota imerkoa ez? Bale, a ver, asmatze duna. Lanarekin lanpetuta, beharrarekin behartuta. Txaguak inimerra zeuze, o... Bale, benkatu hauekin zeuze. Kaixo katu. Hamu goxoa jarri. Baina nondik hartze edo ideaikan? Norbaitzuk asmozen honen zein martzen? Z edo X edo zurigunea arrantzatzeko zurigunea. Eske justo bain ez du esplikazioik ematen, horrekotan bai. Jona, lagundu. Eta hemen goian ez arrainen silueta du eta olarruan eta baina ez deula asmatzen? Nolabait arrantzatu diteke nahi zorritzen nola. Probatzen hasiko naiz. Aitoren alboan da ureta begira nolabait. Bale. Ara jona. Zoze irutzu aitor? O pesco con caña o la agarro con las manos. Hostia, Oriona, Ara, ja doblemos la rena baina. Ara, jona. Erakutsi, arrantza, no? Dio. Ez tegu asmatzen? Goazen jokuan... Jokoan komenta jota, igual norbaitek aldetute hori.
Hori bai, zahartzarua ezin dut, pasa. Ideia zora garria. Ez du inor galdetu nola itean arrantza. Ostia. E-tekla. Nola E-tekla? Han! Buah, eskerrik asko norbait. Anan. Ah! Ah! Hostia. Eta ze, eta biltzeko eskape broma, Stardew Valleyen arrantza metodoa. Aupa kaitza! A ber, zein berda? Espaldiko, ondo zabiltzate, ekaitza? Ondo familia eta... Ez deula asmatzen. Berriz izangoa. Cult of the Lamb ere bai. Bai, topera beti. Ez que ez da gizien berdan, la hostia. Beste botoin bat. Bendio. Venga, txotas espaila. Ez que ez dakit ze... Bueno, lehen bali mazan ingurukotan probatu berko, doina. Zein berda, a ber. Zue pakizue, ez que nik Stardew Valley ez da dinoiz joko. Pardon. Zein berda, behiz egin bertzaio, ez? Momentun baten, xaste, mamurka zaio, ez? Botoin bati. Zein da trukua? Segi behar. Zer da, bakarrikan segitzea hola? Arrainarekin karratua segi bere kaxa amaitu arte. Arrainarekin karratua segi bere kaxa amaitu arte. Bendios. Cult of the Lamben arraina karatotxa mantentzea demora batez. Ez mantendu arraia dontokin. Josos. Ez que, hostia, ez da oso zaila, me cago en la hostia. Bien el LED. ¿Qué pasó? Vos 6 segundu mantendu behar duzu laukian. Ah, vale, bat harrapau dut, olarru harrapau dut. Mantente arraia. UR-en baino hobeto hemen, bai, hobeto. Lortu zu ezta, marmoka lotuta. Ah, marmoka zan. Eta zegea marmokakin jolasen. Txantxetan ibiltzeko gauza bat balitzu ezela. Venga, bestia. Bueno. Vale. Harrapau dio trukoa.
Marmokan sala daukate hemen jatetxean txinatarrek. Arrantzak pazientzia eskatzen du. Ze gaitza, txino misterioso hortan? Eske ondo nintzen behin, txino misterioso da ez guatzen ze janun, baina igual marmoka, holako xelek horrek erin bat janun. Venga, hostia. Spoiler, marmokan salada kakaba da. Bueno, ikearrezko arrantzala bihurtu naiz. Gozen? Txak? Venga. Joder. Venga. Este gozará grapao. Ah, te ha sido. Dios. Este barapatzen, Ataska hauen geha. Txinatar misteriosoa nire txondoan dago. Marmokaren urtikantea mantentzen badioten saladari. Marmokaren urtikantea. Zer da urtikantea? Doble maula erra. Jode. Ez deula harrapatzen, Urtikari egiten dizuna. Urtikateatzen ez badute jai dugu. Hostia. Jai daukagu. Urtikari ematen dizuna. Venga. Asunto txarra, Bate gustatzen mine joku hau. Bila esan guizuet. Eta gaina ez da asmatzen. Bueno, hori lotuta dautea. Zertan hona gehan otxarra gehan, ua xe gustatu eta izatez zaigu eta itzaiteko horrena, fundamentu askokin. Ez deula rapatzen, hostia. Bueno, guztate menutzeko tela, Nazkatzen egin ez ja. Jokua oso politia. Zorionak. Oso politia. Eta mini joku hau, zin izan dut pasau. Amore mandat. Argi eta garbi. Joan aurretik. Ikusi deu, joko edarra. Ostia. Nahaztu inaiz, Hau joan aurretik zan. Ta nilen tempus fugiteko kredituak izan dizkizuet. La hostia. Barkatu, egilei, nahaztu inaizelako, baina hau joan aurretik zan. Eta joan aurretik hemen bate dugu. Hemen zeun da esplikazioa, la hostia. Rantzatzeko betekla, ratza botatzeko, apuntatzeko. Kaben, dios, eski aukerreko jokuan... Osa, bestia behiratu eta hau jarri gero martxan, bueno, tonto nahi datela, vamos, baina, bueno. Giro oso atsegina, minijokoak zail xamarrak egiten dira, lan aparta, bai, ados no. Bai, giro oso atsegina, musika politia, grafiko aldetik oso erra... Eta hauen egileak dira Skill Issue Studio.
Ez dugu beste izenik, ez dugu beste egileen izenikan, hori da estudioa, eta joan aurretik joko bikaina ezautu du, Skill Isu estudioren eskutek. Eta baina horrengoa Tempus Fugit lehen aurkeztuetena, eta lehen esan dizuet nola Saul Flores eta Jogebillek induela. Baina gero joan aurretik jarri, Tempus Fugit beharren. Nekautan hau eta eozar gauza iten nainez. Ordu noin, Tempus Fugit. Jarrezagun, gure kompatibilidadeko eskorra Proton bederatziarekin, Proton behatzi, hostia. Eta ea ba, zeskintzigun. Skill Isuo bai da, Skill Isu dupe. Joan ondoren konturatu zera, joan aurretik beharrean, hori da, behan du. Berez marmoken orokorrean ez da pozoia okerrez banago, min ematen duena beraien kasuan. Baina beno, enaiz Jack Cousteau. Eta Jack Cousteau da ez? Behan du... Bueno, ea ba, urdana bukatu eta ja. Lanetik ikarrezko koseta egarrekin atean naiz. Bale, hemen ze... The following component are required to run this program. Microsoft Visual C++ 2008 Redistribute Tableau. Will you like to install them now? Bai, instala uzazu, Windows baten bazan de bezala. Eta nipaken utzi. Inberrek bain da nipaken utzi. Microsoft Visual C++. Ze gauza imerdean. Linuxen da Windowseko programak instalatzen, da, bueno. Izagin nola ordenaurea egan ateatzeztan, itezkiotenaken. Bueno, lagunak eta ze kontatzu, ba? Ai... Nekatu xamar gaurko, ne? Astelena gorra izatea, eta bueno, garbi dago astelenero aitzegea baten bat, doble mauler, ate, ilargi edoni, lautako batek itego astelenero, eta ia inorkeztu diten bere astelenetetik kanpo. Hilabaten behinola aitzegea. Ze pasatzea? Eta nik ez banu neuki ze hori ez, data jarri eta tabla, no ningo ni pa Dios. Bueno, hemen ditugu, Tempus Fugit, Saul Flores eta Jogebillen jokoa bere azal dotoreakin, musika eharra, Unai Manterolan eskutik, eta Tim Harrisonen audioarekin. Euskal Game Jam 2026ko egina, oso elegantea arte hau eta musika hau, haze aurkezpen dotorea. Eta doble maulerrek dio, azken aldian pixkaten, nagi, nabil, nagi. Kakazarra. Despista huinez da jokua kendu inda. Itzale inda jokua. Eta bain kapaz da berriz C++ hori instalatzeko, Batzotan hori teite zeak. Protonek. Bueno, Protonek, o dana dalakoak. Nagi, zein dabil nagi, doble mauler, oso nagi dabil. Bueno, lagunak, berriz jokoa hasteko zai. Baina, ez du munduko itxura honen are, asuntuak, ze... Behin jun balen ba, bigarren gonzeatik ez, Tempus Fugit. Jolastu hau ere, ekaitzarraga.itch.io bi. Ba, probatuko dugu, ekaitz, probatuko dugu. Joku bat inaldezu, ekaitz. Ea ba, venga. Venga, trata de arrancarlo. Hostia. Mailen maiot, jokatu. Az da dilla festa. Oso politia portada, oso politia. Lisp Game Jam baten egin nuen, oso simplea da.
Ostia, ba... Honek ez du txutatzen hemen, Nire ordena horrena izangoa, Jugarren... Ai, pena. Pena ze honek ez du nitxura politxauke. A ber. As, adi! Nire jugarreta horrekin protonena eta... Ba, bakizu ez pasatzean, ba... Anan! Bai, bagoaz, jaun Andreok. Ez da moitzen. Soinua aiteu. Ibilian audio aldetik bai ibiltzen nahi da. Baina ez dugu ikusten. Ni guztet ez dula... Oin bai. Baitu, haurtxo bada. Me cauen. Hoi, mamua da. Baina zer da, jaun Andreok? Kontuz. Baina nora guaz. Bale, egan indaik eguen mamu gisa. Ostia, baina ze lokura da hau. A ver, hau arte aldetik eta ikera garezkoa, Baina, gara, hemen sartu naiz da, guain ze. Gora! Hola, ostia. Akuarela egin da, ostia, ze polita. Bai. Bai, oso dotore da, oinda, da marraztuta, eta... Bai, ascensoreko gora jo naiz da, eske nik ustete hor zulo bat topatu etela aurreku zeta etze hona, holako historien bat inda, eta... Me cago en Dios. Asi daiket berriz? Pixka kostamentzea, kargatzea. Jarraitu eta umearen gorpuan sartu, bueltan. Ea, jaja. Ulertzen dut mamu bezala igoilu erakarrita berriz hasi zaitezkela aurrarekin. Eta aurra non dago? Hasierako puntuan dago? Eta nola, me cago en la hostia. Haben Dios. Ez den deitzen. Itxi eta berriro ireki. Mi uste liadan bat indetela, bai. Naiko garbi dago liadan bat indetela. Eta musikara joan da. Ostia. Bai, eski itxi eta berriz ireki tardatu dunakin. Ben Dios. Tempus fugit. Mantxo gabiltz. Agian jaraipena C++en programatu behar duzu. Nekautan hau, hostia. Nekautan hau olako txoakeitako. Igual, txen, proton aldatzea mentxatzen hon. Gero jaman diotu. Ondoen guztan danak aurretik probauta eta ia ondo instalauta aukitzea, baina ez dago demoik olako historitako. Venga. Ostia, ordenadorea behotu xamartuta dau. Zea ematen joa. Ventiladorei ematen joa pixkat.
Temperatur fluid. Eske zitalen fabrikazioko punta-puntako ordenagailu honek. Bere gauza dauzke eta hoitako bada ventiladorea badabil, baina bultzadatxo bat berriz ategu abiarazteko. Hasieran ordenadora pizteakon raka eman boligrafo bat sartu behar da, eta drist abiadatxoa eman bertzaio. Eta gero batzutan kontuatzeko gehiagitea, eta orduan astea holako gauzak egiten biltzen, behotu itelako, eta bar. Baina, bai, hola, etorri zen fabrikatik ordenadorea. Eta hori dauke. Eta gauza raro egiten astea, eta hola, baina mutan zerrak bezala. Bai, zitale hola montauzun. Eta hori, eta ez dakit hori izan problema ez dut uste. Joko exigente gotan da batzen notatzea, hola, hostia. Txoak egiten astea la ordenadorea eta behiratzu eta hostia berotu inda. Eta goin CPU-a 75 gradutan dago, hondikan ez da zibi ozten. Eta RX 550 GPU-a, okerez bale mana hori ondo, ez dakit seguro ondo izan ez. Aidea preskatzen. 48 jetxia, beste 48 hor da biltz. Zitali ere batzutan eman egin bertzaio funtzionatzeko nik uste. Ha. Eta hemen, a ber, gauza tingo dugu, beste kompatibilidadea bat emango jau. Kusio protonekin ez da bilela hain fin. Orduan, posible da matea edo Steam Linux Runtime, edo Legacy Runtime, edo Proton behatzi berren experimental, edo Wine zan. Kusi dago ez da, Proton Hotfix, edo Wine hemen ez dago. Bidea bat ez Norbait, zure jokua zer? Hori da Norbait. Ze kontatzi guzu zure joku horri buruz? Aurrekon jokatu genuen zure Shokutogeri jokatu genuen, baina estrelitzian notizik nahi ditugu. Proton experimental emago jatu, venga. Eta hartze basatzen. Baina asunto txarra, joku hau Linuxen ez da bilendo normala da, Windowseko eta usten Maceako ere intzuela. Ja Linuxeko ez da berez, eta nahiz eta Steameko ere kompatibilidade hori eduki, batzutan ez balin bada hori prestauta eta zea, holako jokutan, bere arazotxoak eman litzake. Makako egin zuten, tximino. Bueno, ea basmatza duna engontan, eta beste laurungo jokura pasako gara pena hundiakin, ze ikustea joko artistikoki ikera garezko politia dela. Baina, ez badabil, ez da bil. Ez du harrabatu, ez da nik ez da harrabau. Makako egin zuten, tximino, ez da harrabau. Mono, baina... Ez. Ez da harrabau. Makeako, vale. Izozkiden datan estrelitzia eskatzen dut batzuetan, estratxeatelarekin hasita. Zertzan estrelitzia lore bat zan, olako historien bat, ez? Norbait? Norbaitek ez du erantzuten. Bueno, lagunok. Tempus fugit, pena ikera garezkoarekin, baina uste ez da bilela, ordenadore honetan. Lore bat, bai. Ezkutatu da. Tempus fugit... Ostia! Alde bat eutzi horko dugu. Pena da, Venga, beste aukera bat emango jot... beste proton batekin? Igual etzan hori problema? Ostia! Proton behatzi jarriko dugu berriz lehen bat zebilela. Eta azken zoiak era, venga. Ez dut erantzuten, bi.jar jolasten nabil.
Ekaitzak indako jokua. Zongi, toxiko. Toxiko. Ostia, nik 2.jar probatu berat, A ber, hojitekin ahar bukatze daun, aberaz matze daun. Gero, beste han duken, too hot. Baina... Tarten ekaitzanea sartuko ga, a ber. Eba, bauen kontan, a ber, venga. Jokatu. Ventiladore gaixoa. A ver. Ea bauen Oengon, nahiz eroiko, venga. Badabil jaun Andreok. Vale, asuntua zer da? Ascensore ditu bertzaiola. Ez dakit botoien bat sakatu berkoan. Inda berra, hostia. Hortza gartu, space bar to interact. Hale, oin bai. Baina hemen ezin duen mamuk ibili. Mamuk debe kauta dare. Ose Kristo. Edo da ifegau lehen amatxo hor hankak gora zegoela. Ostia, niren ez fijau. Nimesteko... Ara! Berriz jaio da urtsoa. Ta mamu gorri bauko menzai. Mamu. Vale. Zer gertatu da? Aurren fabrika. Ara, ojo. Hemen tipo sataniko bat. Zer da hemen asuntua? Guztita, hor zozerto zaigu, eta mamu atera da. Hemen fotokopiadora, papela botatzen nahi da. Hostia, oso loko, Toxikoa! Norbait zeon. Ez nahi zilko, aurren fabrika elektrokuzioa. A ber, ze pasatzen da? Zer gertatzen da? Zein da asuntua? Norbait beti erdian, noski. Bale, hor putzu bakin zauzain dago hain. Eta ze... Satanikoak berpisteko zaituzte, ezta? Mamuarekin oztopoa garbitu eta berpistera itzuli. Claro, aurreko pantailan bezala. Ea ba. Efectivamente. Arrazoi zenuen. Hor mamu gorria dago. Salto. Bagoaz. Bagoazen Andreok. Exit. Irteteko aukera. Eta bagoaz. Ar. Norbait gurtu behar da jokuan ez hiltzeko. Mamu.
Pa cuando me muero. Ze pasau da hor? Horre ataskauta gatu zaigu. RIP ordenagailua. Ez dakit ordenagailua joku. Ostia. Ordenagailua behare larri dabil, emateunez, Nik uste dut bugeatzen zaizula Linuxen. F. Bai, ordenagailuare rally. Ordenagailuare rally dabil, esan dut. Rally. Sensación rally dabil ordenagailua. Itxi jokua, ies egin alduzunean. A ver. Rally gabiltz, rally. Ez dakit entzutena zuen, momentu hontan. Egiari zor. Oso larri dago asuntua. Itxi dezagun. Jada ez dira jokoak optimizatzen. Mierda! Momentai ditxi. Itx! Larri dabil. Sudupe Linux. Oso justu asuntua, oso justu. Ea lortza dugun iztea. Close! Bai. Grafika zutan. Ez, ezan ordenadore, jokuak zeuken pixkatzea duta. Ondo entzun dezu denbo guztien? Audio bentzat ondo ze joan? Bai, ordenadorea, bai. Hau joko Linuxekin etze joan ondo, hori garbi gatu hasieratik. Venga, jarraituko dugu, bueno, etxoen. Audio ondo, bai, eskerrak, horrekin moldatu gea. Bale, gauza tengo dugu, ekaitzan jokua b.jar. Ekaitzaren jokoa, jar hau altzan. Ez. A ber, ekaitzan jokoa nun da. Ekaitzan jokoa irekiko dugu. Ea. Hemen dago. Explanation, download. Ea ba. Name your own price. Markatu ekaitza. Debalde, deskargatuko dugu. Nere korreua. Venga. Eta ze gehiago. Nola dago asunto hau. Venga. Ze kristo. Vale. Tag.gz. Zein deskargat? Uix, hostia, txata jo nintzaita. No thanks, taking me to downloads. Goian. Java instalatuta daukazu, klik egiterekin nahiko. Ez dakit instalatuta dauketen. Manjaro gaizkietan ega gabe 10 euro ordaindu. Bjar. Goikua, download, venga. Ok. Hain zein berdut, hauek atera inberditut. Guazen gamesea. Ez. Vale. Zein da asuntua. Main.class. Ez. Nola da asuntua, a ber. Ez aidazu, ekaitz. Nola instalatzea. Eskumako klika B portzean dara iregimen terminala. Eskumako, Jeseus, Xavier. Jeseus. Noiz jango dugu gaurko gia eta billar, seme. A ber, downloads. Dugu billar, orduan, hau lase hartu ez. Eta ze. Zein ez, ireki hemen terminala.
Ez dut ulertzen. Ez dut ulertzen. Send to, a ver. Open with other application. Probatu gaitzak esaten duena, klik bikoitza. Bai, hori probatu, baina... Hau, atatzea. Zer pasaten datzu? Hemen deu, ordenadore honen nausia. Zital. Open with over Java. Open with other application. Java, eske igual Java ez to, hemen. Hemen Java balda, zea. Zea. Zital, hemen Java balda, Java. H-I-J-K. Pasadu J. Eta ez da saldu Java. Hemen ez da Java ikan. No te deja. Zital. A ver, zein berda. Zital, sartu eni desketik eta jarri martxan jokua. Igiri konsolie. A ver. Hau ez da, hostia. Eta hemen ze jarri berda, a ver. JPG bat aldatzean datzala konturatzen denean flipatuko du. CD downloads. Me cago en Dios. CD. Venga. Sudo Linux downloads. Guazen zital. Hostia. Java jar bi jar. Oin lehidu norbaitek idatzi da bena. Bestela karpeta hortan eskumako klik utzi dagoen leku batean opening terminal java jar ze hostia esaten izate. Agian ez daukazu Java. Ez dauket. Que ya no se llevan los CD, que son blur istitalko. Ike harria, Josan. Paste. Command not found. javajar.jar. A ver, lagunok. Mesedez. Zer da hau, jaun Andreox? Nola instalatzen da OpenJDK hemen? Akabo. CD Montre. Ze mierdatan sartu naiz ekaitzen jokua jokatzeko. Ufa, afaltzen ejoa, Afaltzen ejoa lagunok. A ver, norbaitek esan duna zertzan. Bertzela, karpeta horta eskumako klik utzi dagoen leku batean eta opening terminal java.bits.jar. A ver. Hau, klik, opening terminal, nundo opening terminal. Opening with other application, terminala? A ver, terminal nun zaude. Terminalak nola izan hau? Terminal edo konsole? Terminal emulator. Osea, emuladore badat. Terminala. Hostia, desastre. Zein berda. Akabo, ze ondre, keba, ez du balio izango, esan duenak. Esan duena terminala ireketzako baino ez da. Sudo pacman setup assurant. Ea ba. Password for Tasio. Hostia, ondo sartu aldet. Ez da egiten du idatzieten. Espero baiatz. Resolve independencies. Indego beharra, Euskal Jametik urrundu gea, ekaitzen jokua jokatzeko, eta ezinen gabeltza. Ezinean. Bueno, Euskal Jameko bi joku probatu ditu gorkon. Hola segiatu berko, gaina asuntuak. Eta urruna jarrituko dugu. Gorko joku geharrak izan dira. Naiz eta arazo 8 bat dokumentu ordenadorek. Proceed with installation, yes. Jesus. Hainbesteko komerik instalatzen. Eta kriston plofa izango da. Aur etik jitxita, baina manjarok ez dauka beste paketeria bat. Kriston paketea da manjaro. Manjaro muchos problemas. Hostixelako mokordo mandue.
Me cago en Dios. Checking for file conflicts y la hostia. Osea, joko hau da, ez? Pac-Man ez da aur. Vale, Mateu instalatu dula, guainze. Guainze lagunok. Dale, hostia, be. Have a jar, be jar. Java jar, Java jar. Gezi segura. GTA 6 instalatuta. A ver, Java jar. Punto, be jar. A ver. Ez daukat esperantza hundik, Funtzionatuko una, Hemen. Deula! A ver, soinu bauge? Soinu bau edo ez? A ver, ze. Ze pasten da hemen. Ez dauka soinurik, bale, ondo. Aurikularrak fuera, orduan. Zer da asuntu hemen? Aldatzen jutea? Aldatzen jutea? Lo. Daltonikon jokua zena nahiago duzu? Zer bide? Evoluzioa zuk idatzen ari zara. En serio. Genetikoki aukeratuz. Begiratu terminala. Ha. Zer dio terminalak? Terminala mendeu. Mutant record type jam. Oigo, hostia. Pizka kontzeptuala jokoa, ez? Horiek dira, geneak. Kontzeptua. Baila, hostia. Txikitzen. Atmospheric black metal. Nahiko atmosferikoa kontua, ez? Naturan geratzen dena frogatzen ari zara. Bole. Baina pasako ga? Bale. Zuk erabakitzen duzu urrengo evoluzioa erabakitzen duena. Oigola, hostia. Mutazioak ateratzen dira hortik. Bien. Kontuz GPU-a errebarik. Ez ondo da, 26 gradutan dago, zintzo. Ventiladore irain dio delen pixkat, eta... Ikaragarria, GTA 6 ala unok. Ikaragarria. Bueno. Loreak programak markozten ditu. Vale. Kurioso. Eta arlean nik marraztu nuen. Areola jar. Kurioso. Bai. A ver, oso kontzeptuala asuntua. Baina, behon dizula, ekaitza. Behon dizula. Es muy original. Curioso. Bai. Ventiladoreari egin dione orientazio palanka bat biraka. Imaginatzen dut. Uniko.
Espezie. Bueno, nik uste nahiko izan deula. Bi jarrekin. Eskarrik asko ekaitza. Segi holaxe. Kontzeptu kurioso hauek eskainiz. Bueno, gaurko saion esan bezala Tempus Fugit eta joan aurretik protoitugu, bueno, venga, guazen Too Hot. Guazen Too Hot egin, azkenengo partidatxo egingo dugu, ostia. Hau balin badabilo hendikan. Bea Too Hot. Guazen. Hau, eta honekin bai, ja amaiteko duela gaurko saioa. A ber, txatan onda. Hau egin nuen Dawkinsen El gen egoista irakurtzen nenbilenean. Beitu. Too Hot probatu nahi dut, shooter bat izateko pintartu dut. Sartuko dugu Proton experimental. Eta, saiak eratxengo dugu, ia badabilen, eta ia zonmatze deun, eta ia jokatze deun. Ba. Berak horrela azaltzen du evoluzioa, programa bat eginda. Osea, zure jokuan antzeko programa bat programatuzun, evoluzioan azalpen egiteko. Bai, oixe. Bueno, Too Hot eta afaltzea. Funtzionatzea limau, lagunak. Ba. Urrena, zagit ikustezuenan, bai ikustezu ez. Hemen da nere Steameko zerrendatxoa. Eta pendiente duzketen joku interesante batzuk daude. Bat, The Children of Clay da, baina hori joku motz bada. Hori ere ingeneik ez zuzenen. Norbait ikasi pixkat, Shipping Games. Eta gero hemen pendiente duzketenak Webed, hau zeana da. Ibaiozen itzulpena, eta hori bai jokatu beratela. Espalditik hau horri instalauta pendiente, eta... Bueno, Too Hot! Hasi, ezarpenak kredituak. Kredituak eroko. Ezarpenak, volumen nagusia, musikaren volumena, giro volumena, eta SFX volumena. Itzuli. Ba, az gaitezen, Gaua Games. Gaua Games, zautzeitu gula esango nuke, aurreko jamen euntzela esango nuke. Ea ba. Zein izangoa tirua. Ostia, eta mandok funtzionatuko aldo. Mando badabil, Ojo, mandokin, Ostia, hemen azelerazio da. Ostia! Gure mugimendukin azeleratu desazeleratzea. Bai, kontuz. Osa, gehatzea balin magea, mantxotu itea. Haure oso kontzeptu dela jokoa. Eta musika pixka punkila. Ostia, nor gentxago hau? Gaua Games. Gero irakorko ditugu kreditok. Norbaitak Ship Games literalki ulertu zuen. A ver. Venga, Erasotu inberdegu marmoka zerri hoi. Marmoka ez, txipiroia o... Ez dakit zer dati. Txipi! Bueno, martzaio. Ostia, musikako oso kurraua dau, Bajoak inikiarrezko gauza egiten nahi da, eta... Hau benetako bajoa jota grauta dau, Vale, hor, hain naiz zehoz egiten... Beste begitxo jo behar dia matonez. Oso kurioso musika, Hau emate hor...
Bale, eskubiko begi zorrotu jau. Jarrai ezagun eskerrekoakin. Vale. Hau oso kontzeptuala, Eske denbora zan gaia jam hontan. Oso kurioso jokoa. Vale, garaipena atazio. Hola, kontuz. Gauen kontuz, Mehatxoarekin amaitu duzu eta Bueno, Tasio jata hasi eta buka jokoa, Eta kredituak artea Ibai Macho. Programazioa Asier Garatxena. Musika David Pereiro. Tihot! Vale. Oso ondo. Erra. Nahi sartu behin webgunea. Zuzegio jartzen. Zuntxitu erraldoia alba duzu. Zure aldi baterako dilatazio motorra erabiliz. Submitted by Gaua Games. Oso joko divertigarria eta arte eta musikare bikainak dira. Zorionak. Hortxe komentaioa. Eta... Nausika referentzia honena. Lan zoragarria talde, zorionak oso lan originala eta divertigarria. Eskerrik asko. Bai, eleante, Bai, oso kurioso, kontzeptuala gaina, shooterra, eta ondo gusta jokatuet. Azkar gaina, tita, pasau indo lehenengon, ona naiz, asoi hauket. Ta venga. Eta hemen zesaten izaten, automod, guapo dago, baina erle batekin izango zen, erlea falta zaio. Ekaitzak esateu, erle zalea. Bueno, izkideak, erra izan da, 9:25, bani joa faltzea, oso duten hau. Txalo, eta hemen txata, pantailan, ikus dezakezue. Eta hoxe, eskerrik asko hemen izan zaten dano, ekaitza jarki, doble molerzital norbait, estainu, ate, eta... zein gehiago? Ate, norbait, zital, jargi, estainu, oietxek, ez genuko jo berra, nahikoa. Agian beste bat egingo dut orain Spring Game Jamerako errele batekin. Bai, ekaitza animatu. Animatzen da beste urrona beste jokutxoa jokatzen duen. Usito bat, gabon dizuela da noi. Ikus ezagun kamera berriz ere. 80garren hamarkadako VHS kamera honekin, esate dizuet. Agur, adiskideok. Laster arte, ondo izan. Jarraituko dugu jarraituko dugu Game Jameko jokoa jokatzen. Aurreko niren genituen, gaur beste hiru, irunak agoaz emateunez. Egingo ditugu 5 bat zuzeneko martxa honetan. Eta hoxe, gabon dizuela, izan untxa lagunok, laster arte.